Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Nafarroako labeko bozeramaile den Imanol Karrerarekin hitz egingo dugu. Eta ondoren, Erein argitaletxeko Inaziorekin eta Danele itzultzailearekin. Orain, Asgaitezen betiko edukiekin. Asgaitezen eguneko efemeridekin. 1745-ko otsaiaren 10ean Montesquieu baroia hil zen. Gainera, 1888-an Bertolt Brecht alemaniar dramaturgoa jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez 1950-ean Mark Spitz igerilari estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko, otsaiaren 10ean ere, baina 2005-ean Carlos Galesekoak Camilla Parkerrekin zuen konpromisoa anuntziatu zuen. Goazen orain eguneko lerroburuekin. Larrogeita zazpi koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Tuterak eta Erriberak 110 milioi euro jasoko dituzte osasun eta hezkuntza zerbitzuak hobetzeko. Txibite lehendakariak 2,1 milioi euroko inbertsioa iragarri du Tuteran Ebro ibaiaren gaineko zubia konpontzeko. 1965 eta 1985 urte artean eskuin muturreko taldek 30 adetatu terrorista baino gehiago egin zituzten Nafarroan edo Nafarren aurka. Nafarroko ospitalgunea prostatako arazo onberei aurre egiteko teknika kirurgiko berri bat erabiltzen hasi da. Iruñako udalak 405.954 euro eman zituen iaz laguntza gisara krisian edo infraetxeetan bizi ziren 161 familiak alokairua ordaindu zezaten. 2019ko txupinazoko gertakariengatik deklaratzera deitua dago Navarra Suma alderdiko Carmen Alba. Gizarte eragileak eta tokiko erakundeak Nafarroko kultura arteko bizikidetzaren estrategian eta harrera planean parte hartzera gonbidatuta daude. Iruñeko udalak energia xahutzearen kontrako ekintza talde bihurtzea proposatu die lehen hezkuntzako ikaslei jolasa oinarri duen proiektu baten bitartez. Ansoaingo aurre eskolak ezitzaia elebidunen lan deialdia behar duela ohartarazi du Administrazioen Euskaraz taldeak. Aurre eskolak Euskaraz plataformak Nafarroko gobernua Iruñeko udalaren laguntzailetza jo du Euskararen presentziak Iruñeko aurre eskoletan izango duen atzerakada. Nafarroko Kirolaren Institutuak aldatu egin du aurkaritzako kirolen lehiaketa ofizial autonomiko batzun hasiera. Beltxarga beltza diskoa aurkezteko bi kontzertu eskainiko dituzte martxoren 13an Katakraken arratsaldeko 5etan eta 7etan. Jarrai dezagun asteontako agenda errepasatzen. Gaur, 2020ko Mendi Film jaialdiko euskarazko film onena ikusteko aukera izanen da Golen Baionan. Mendian hil, hirian hil du izenburua filmak eta bi saio izanen dira, bat arratsaldeko 5:30 eta 8:00 bestea. Gainera, gaur ere arratsaldeko 6:00 eta Mutilloako kulturetxean Lur Usabiaga ipuin kontalariak saioa eskainiko du 4 urtetik gorako aurrentzat. Bihar, bestalde, ingurumen amarraztu familiartean tailerra egonen da arratsaldeko 5:30 ingurumen hezkuntzako museoan 4 eta 10 urte bitarteko aurrentzat. Dena den, jarduera honetan parte hartu alizateko lehenagotik izena ematea beharrezkoa izango da. Ostegunarekin jarraituz, baina arratsaldeko 7:30 eta Txantreako Euskaldunon biltokian emakumea eta kirola hitzaldia eskainiko dute Uxue Astrain eta Iratiz Urbanok. Izena emateko WhatsAppez mezu bat bidali beharko da aldez aurretik. Gainera, bihar ere Peru Galbeteren Uraren Oldea zuzeneko musika eta proiektzioa izanen dira Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:30. Jarduera hau Garaikide 2021 programaren barne sartzen da eta aldez aurretik izen ematea ezinbestekoa izango da. Ostiralean, aurrentzako Nomadak antzerkia egongo da arratsaldeko 6:30 Atarrabiako kulturetxean 1 eta 5 urte bitarteko aurrentzat. Sarrerek 3 euroko prezioa dute online eta 4 eurokoa lehiatilan bertan. Ostiralean ere, arratsaldeko 8:00 eta Zizur Nagusiko kulturetxean Agoan taldearen kontzertua egongo da.
Asteburuari begira, Maitane Perezen ipuin elurtuak saioa izanen da goizeko 12etan Zabalguneko zibiboxean 4 urtetik gorako aurrentzat. Larun batean ere, baina arratsaldeko 5etan Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Pedro eta Otsoa ipuin musikala eskiniko du Baluarten, eta ondoren 6:30etan bigarren saio bat. Larun batean ere, arratsaldeko 6etatik aurrera eta Gaiarrean Antzokian bertso eguna ospatuko da. Online ikusteko aukera ere izanen da, bertsosarrerak.eus webunean sarrera eskuratuta. Eta bukatzeko, igandean, kanta kontari, musika eta antzerkia uztartzen dituen ikuskizuna egongo da Antsoaingo Antzokian 4 euroko sarrerarekin. Jarrai dezagun gaurko komunikabidetako azalak aztertzen. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, fisio, farmazeutiko eta podologoek AstraZenecaren txertoa jasoko dute. Argazkiaren bidez, ostalariek pandemiaren platera utxiak ez ditzaten haiek ordaindu eskatu dutela adierazten du. Horretaz gain, mailak herritarren protesten aurrean, konpainia plazako terrazetarako baimena berrikusiko duela aipatzen du Noticiasek. Baita, Miasa itxi dutela ere, Uarte familiaren Nafarroako azken enpresa. Bestalde, Nafarroan, 1965 eta 1985 bitartean, eskuin muturrak 26 atentatu burutu zituela jakinarazten du azalonek. Gainera, Ten Brinkek Superserreko bizileku proiektua alde batera utzi duela ere jasotzen du. Baita Tuteran, 2,1 milioi bideratu dituztela Ebroren gaineko zubia konpontzeko. Gai aldatuz, Orkoienen gertatutako talde sexu eraso batengatik 42 eta 48 urte bitarteko kartzela eskaera ezarri dutela nabarmentzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, kiroletan Etxezarreta eski alpinoko munduko txapelketara joango dela azpimarratzen du. Baita futbolean, lehenengo erregionaleko eta juveniletako txapelketak atzeratu egin dituztela ere. Azkenik, eta datu bezala, Budimirrek 148 minutuero gol bat markatzen duela aipatzen du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularra Nafarroako eskola aurrematrikula apirilera arte atzeratu dela da. Argazkian ostalaritzak platera utxiak ordaintzen dituela nabarmentzen du. Horretaz gain, Miasa landabenen itxierak 84 lanpostu suntzitu dituela azpimarratzen du azalonek. Eta testak egiteko operatiboa Refenatik lehengo foremera eramango dutela ere jakinarazten du. Bestalde, Superser zaharrean merkataritza zentro bat egiteko proiektua alde batera utzi dutela aipatzen du. Kirolarloan, Adur Etxezarreta eskiatzaileari eskaintzen dio tartea gaurko azalak. Eta gai aldatuz, eta azalaren goiko zatian, Txibitek esan duenez, legegintzaldi honetan Tuterak hiriburutzak karta izango duela iragartzen du. Baita 2,1 milioi bideratu direla Tuterako Ebroko zubia konpontzeko. Azkenik, gobernuak Herriberako osasuna hobetzeko 108 milioi euro iragarri dituela jasotzen du, baina gehienak gastu arruntak direla ere aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak eremu gorrietako ostalaritzaren itxiera baliorik gabe utzi duela azpimarratzen du egunkari honek. Gainera, golfean jokatzeko itxialdia saltatu zuen Labiko kidea kargu gabetu dutela iragartzen du. Eta kirolarloan, Euskaltelek bere 3 taldeak eta proiektu finkatua aurkeztu dituela nabarmentzen du. Berria aztertuko dugu orain. Tabernek irekitzeko baimena lortu dutela nabarmentzen du. Baita Labiko kide bat itxiera perimetrala usteagatik kargu gabetu dutela ere. Bestalde, urriaren 12ko ikertuak Auzitegi Nazionalean deklaratzen hasi direla jakinarazten du. Horretaz gain, gobernuak eskuin muturrak Nafarroan egindako 26 eraso erregistratu dituela azpimarratzen du gaurko berriak. Eta amaitzeko eta gai aldatuz, euskarazko bikoizketari mikrofonoak itxi dizkiotela aipatzen du. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Miasa enpresak likidazioa eskatu duela da. Gainera, Nafarroako positibo tasa 2,9%-ra jaitsi dela jakinarazten du. Eta azkenik, hainbat familiak, gobernuak ez duela haur eskoletako euskarazko eskaintza hobetuko kritikatu duetela jasotzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera goaz orain.
Gaur, euria gehien bat goizean eta kantauri isurialdean espero dugu. Hodeiak ere ugariagoak izango dira goizean. Arratsaldean atertzera egingo du eta hodeiak gutxituz joango dira. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta 9-13 gradu artean geratuko dira. Mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta traba egingo du bai kostaldean eta baita Ebro ibarrean ere. Bihar, ostegunean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Temperatura nabarmen igoko da. Kostaldean 17-18 gradura iritsiko gara eta barnealdean 14-15 gradu artera. Hegoaizea ibiliko da, biziago mendi inguruetan. Zeruan hodeitza aldakorra izango da. Arratsalde gauean hodeitza trinkoagoa izango da eta ez da baztertzen tanta batzuk botatzea. Kaixo, Imanol, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ongi, oso ongi. Esateko ongi. Normalitate berezi honetan, baina ongi. Gainera, bueno, azken bola dan ez, egoera berezi honetan eta gertatzen ari diren gauza guztiekin lan asko izango duzu, eh? Bai, hori, egia esateko krisi hau hasi zenetik, bueno, pues lanzama handia da eta gero esaten genuna, ez? Gure bizitzak hanka gora jarri ditu krisi honek. Egia esateko denok bezala jada ere emozionalki nekatua gaude. Eta bueno, perspektiba eta ardura horretatik bueno, erronka kolektibo hau ere, pues bueno, hor helburua bezala hartuta eta bueno, pues dugun lan handi hau perspektiba horretatik ere aurrera eramaten. Bueno, eta gaurkoan hitz egingo dugu pixka bat zahar egoitzen egoerari buruz, ez? Bai, egia esateko pandemia honek oso argi utzi du, ez? Erresidentzietan, zahar egoitzetan dugun errealitatea. Bai langileon ikuspuntutik, bai erabiltzaileen eta senideen ikuspuntu horretatik. Ordu nik uste dut, bueno, zahar egoitzetan ikusi dugun errealitate horrek interpelatzen gaituela eta badugula aukera horre zoritzarrez eman den egoera eta realitate gogor iraultzeko eta beste eredu batera pasatzeko. Bai, pixka bat egoera honek agerian utzi ditu, ez? Zahar egoitzetan egon daitezkeen gabeziak gaur egun. Bai, eta datu batean oso argi ikusi dugu, ez? Nafarroan koronavirusak jota hildakoen erdia zahar egoitzetan eman da, ez? Hori oso datu gogorra da, eta esan bezala interpelatzen gaitu gauzak beste modu batera egiteko, ez? Eta hemen bi errealitate ditugu, ez? Langileon lan baldintzak oso prekarioak direla, batez ere sektore feminizatu batean, eta berriro, ez? Eztabaida politikoan kokatzen da zaintzaren inguruan dugun eztabaida hori, nola neoliberalismoak erabili du negozioa egiteko eta nortzuk dauden horren atzean, eta kasu honetan bizitzak daudela hor erdigunean, ez? Eta bueno, zentro prekarioak baldin baditugu, hori ere bizitzarekin ordaintzen da eta ikusi dugu nola gaixotasun hau sartu den zahar egoitzetara eta hildakoak utzi dituela mailaren gainean, gure senidea, gure aitona amonak, ez? Eta nik uste dut, bueno, hau honek interpelatzen gaituela eta berriro diot aldatu beharra dugula. Eta, bueno, egoera hau izan da, zuek labetik hitzarmen bat sortzea, ez? Eskatzen duzue. Bai, guk ikusi duguna da eta hori oso argi erakutsi digute eskuartze sozialeko langileek, ez? Borrokatzen baldin badugu momentu honetan aukerak ditugula gauzak aldatzeko, ez? Lortu dute erraza ezen zerbait lortzea Nafarrotik sortutako hitzarmen bat eskuartze sozialaren sektorean, eta guk ikusten duguna da aukera berdina dugula zahar egoitzetan, ez? Aukera dugula
Orain estatu mailako hitzarmen batetik ezarrita dituzten baldintza prekario horiek langile hauek hori aldatzeko, ez? Eta borroka martxan jartzen baldin badugu, aukerak ditugula hemen Nafarroan zahar egoitzetarako hitzarmen propio bat. 20 urteetan bakarrik Nafarroan 3 hitzarmen sortu dira estatalizazioaren aurrean eta bueno, perspektiba eta ilusio horretatik orain badagoela aukera eta diskurtsoetatik ere praktikara pasatzeko, ez? Esan dugu askotan aukera dugu hau aldatzeko, interpelatzen gaitu aukera, ba bueno, hauek dira dibide praktikoak aipatutakoa, ez, dena aprobetxatzeko eta benetan beste norabide pasatzeko. Eta gu gainera egiten dugu perspektiba bikoitza horretatik, ez? Langileon lan baldintza, baina horrekin batera erabiltzaileekin eta senidekin egin behar den ere bide bat bestelako eredu batera pasatzeko, eta hori da in zuzen ere, ba bueno, ez, labetik aurkeztu duguna kanpaina bat jarriko dugula abian helburu zehatze honekin, eta horretarako ere ba pres gaudela aliantzak sortzeko eta harremanak egiteko zahar egoitzetan modu batean edo bestean inplikatuak dauden pertsona eta eragile guztiekin. Eta hitzarmen honek ze printzipio jaso beharko lituzke edo ze baldintza izango lituzke? Bai, ba, guretzat oso garrantzitsua da aipatu dudana, hemen Nafarroan erabakitzea zeintzuk izan behar diren langile hauek, batez ere emakumeek izan behar dituzten lanbaldintzak, eta guk kokatzen ditugu helburu batzuk. Adibidez, oinarrizko soldata sektore honetan ez da 1000 eurotara iristen. Eta guk ikusten duguna da, ba hori ez, saldata duin bat egon behar dela. Sektore honetan ere urtean egiten den lanaldia oso altua da beste sektore eta hitzarmenekin alderatzen baldin badugu. Orduan esaten duguna da lanaldi ere duin bate izan behar dela. Ordu gutxiagorekin benetan duten lantzama eta ardura hori hobeto eramateko, eta gero hori, ez, erreforma hitzarmen honetatik, lan erreforma hitzarmen honetatik kanpoan ustea, oporrak, baimenak eta osagarriak ere duintzea. Hori da modu materialean lan baldintzei dagokionez ditugun helburuak. Lortu den asko hartze sozialeko hitzarmenean eta planteatzen duguna zahar egoitzetan. Hemen argi izan behar da, momentuz eta egun ezarritak dituzten lan baldintzak oso prekarioak dira, hitzarmen estatal baten menpe daudelako, eta askotan esan dugu Madrilen eta modu zentralizatu batean erabakitzen baldin badira gure lan baldintzak okerragoak dira, eta hau da honen adibide garbia. Eta aipatu duzu ere azken 20 urteetan hitzarmen propioak 3 uste dut esan duzula, ez bakarrik egin direla. Orduan suposatzen dut prozesuaren nolabait zaila izango dela ala bestela. Bai, hemen kontua da, beti esan dugu, ez, indarko relazioen araberako hitzarmenak sortzen ditugula. Estatu mailan Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek sinatzen dituzten ez hitzarmenak, beti esan dugu, okerragoak dira. Hemen beste indar korrelazio bat dago, beste sindikatu batzuk gaude, eta horrek albideratzen du beste modu batez enfokatzea. Kasu honetan ere, esan behar dugu, sektore honetan Comisiones Obreras eta UGT ez dutela gehiengo hori, eta aukerak ematen dute beste modu batez lan egiteko. Eta esan behar dugu ere, printzipioz ematen duela sindikatu guztiok ados gaudela horretan. Ez badugula erronka handia, zahar egoitzetan dagoen prekarizazioari aurre egiteko, eta printzipioz ematen du badaudela aukerak guztion artean borroka bat martxan jartzeko hemen Nafarroan hitzarmen bat izateko. Beraz, behar da sindikatuen aldetik borondate hori printzipioz dagoena, eta gero interpelazioa patronalari. Normalean patronal batek inoiz ez du martxan jarri nahi negoziazio mai bat, ez? Horretarako guk sindikatuok indarra jarri behar dugu, patronala interpelatu
hori egingo dugu, adibidez Labetik ja aurkeztu dugu gure kanpaina, eta gero badago beste eragile bat, eta kasu honetan da Nafarroako gobernua. Zergatik, zaharregoitzak finantziatzen duelako bera. Orduan, berak oso ondo argitu behar du, langileon lan baldintza duinen aldeko autua egiten duela, eta horretarako eskuartze sozialarekin gertatu den moduan beharrezkoa den finantziazioa jarriko duela. Konpromiso hori ere eskuratu behar du gobernuaren aldetik, eta horretarako ere martxan jarriko gara. Bueno, aipatu duzun bezala, Labetik hasi zarete, ez, pixkat mugitzen eta martxan zaudete, eta badakigu ere zenbait egoitza konkretutan egon direla mobilizazioak, baina orain bat mobilizazio bat deitu duzue, otsailaren 27-rako, hemendik bi larun batetara, eta nori egiten diozue deia mobilizazio horretara joateko? Bai, guke esan duguna da hori modu praktikoan martxan jarri behar garela. Eskuartze sozialeko borroka kargi utzi zuen zerbait zen borrokatzeak merezi duela, eta horretarako kale hartu behar dugula. Eta helburu horrekin bagoaz 27-ra Iruñeko kaleetara, ez? Momentu honetan dugun behar hori eta martxan jarri behar dugun borroka hau lau izetara zabaltzeko, eta hori bakarrik ez dugu egingo. Labetik planteatzen duguna da aliantzak sortu behar direla gainontzeko sindikatuen artean, eta horrekin batera oso garrantzitsua dela ere familiekin, senidekin egin beharreko bidea, erabiltzaileekin ere beraiekin batera egin behar dugun bide hori. Horregatik harreman dinamika bat jarri dugu ere mobilizazio herri begira, denok parte hartzeko, eta bueno, ezinbestekoa den laguntza hori, elkartasun hori kaletatik ere izateko. Ze hau esaten duguna, ez da bakarrik langileon interes batzuk defendatzea, baizik eta gizarte bezala era kolektiboa batean behar dugun zerbait, ez? Behar dugu gure aitona amonak zahar egoitza duinetan egotea, zaintza egoki batean, eta hori da hain zuzen ere jokoan dagoena. Pandemia honek zalantzan jarri duena, eta guk ziurtatu nahi duguna etorkizunari begira. Horregatik, bueno, planteatzen dugu erronka hori eta ilusio horretatik denok aktibatzen baldin bagara, badugula aukera benetan honetan urratsak emateko. Bestalde, Nafarroako zahar egoitza gehienen kudeaketa enpresa pribatuen esku dago, ez? Eta horren inguruan zer esan dezakezu? Imaginatzen dut horren aldaketak eskatuko dituzuela? Bai, gobernuari eskatu genion azterketa garden bat, ez? Oso bitxia da ikustea, ba bueno, privatizatua dagoen eremu batean eman den eriotze kopurua, eta oso gorra da, eta esaten genuen termino humanoetan hau aztertu behar dugu. Eta ondorio batzuk atera behar dugu berriro hau gerta ez dadin, ez? Hori da planteatu genuna, eta ikusi duguna gutxien eslabetik izan da gobernuak bultzatutako azterketa horiek edo inkluso modu publikoan egindago prentxaurrekoetan bat egin duela egungo ereduarekin. Beste modu batean esan da, bilatu duena da babestea eta ekiditzea aurreikus daitezkeen ondorio horiek, ez? Egungo eredua zalantzan ez jartzeko, eta gu horrekiko oso kritikoak gara. Guk ikusten duguna da neoliberalismo honek zahar egoitzak negozio bihurtu dituela, ez? Eta lan baldintza prekarioak dira zahar egoitzak kudeatzen dituzten enpresak ahalik eta etekin gehien ateratzeko. Ez badituzte beraien segurtasuna babesteko materialak dira horretan aurresten dutela ahalik eta diru gehien bilatzeko, eta guk ikusten duguna da hori izan dela bidea koronavirusak sartzeko eta ondorioz erabiltzaileak hiltzeko zaharegoitzetan, eta hon arte zina da. Guk esaten duguna da badaudela eremu batzuk non negozioa ezin dela sartu, eta hemen egin behar dena da modu duin batean egon behar direla gure aitona amonak, pertsonak eta langileak, eta hori da zaharegoitzetan ezarrita egon behar den logika humana. Bizitzak erdigunean hori aldarrikatzen dugunean hau da, eta ikusi duguna da hori, ez, negozioa sartu
sartzen denean halako eremuetan negozioa egiten da gure bizitzen gainetik, irabaziak pertsonen gainetik, kodizia premiaren gainetik eta aberastasuna gure osasunaren gainetik. Hau Angela Davisek esaten zuen eta modu garbi batean ikusten dugu zaregoitzetan. Horregatik esaten duguna da hitzarmen aldeko kanpaina honek ere hartu behar duela ereduaren inguruko eztabaida bat, ez? Publifikazioaren bidean eta zentro publikoak izatearen bidean. Dun, bueno, hitzarmenaz gain, ez, eta publikoa, la pribatuaren hori, badago beste ere, zakit, beste faktoreren bat garrantzitsua izango dena aldatzea? Bai, hori guke esaten duguna da, esaten nuena, ez, niretzat da zenolako eredua sortu nahi dugun. Aipatu ditut klade batzuk, baina guretzat da dena zalantzan jartzea, eta guretzat ez bakarrik zahar egoitzetan da nola txertatzen dugu borroka hau, auzi hau, zahar egoitzetan ematen den borroka konkretu hau beste borroka orokor batean, eta da zaintzaren inguruan ematen ari dena, ez? Behar dugula, eta gutxienez hau da LABen iritzia eta LABetik egiten dugun proposamena, behar duguna zaintza sistema publiko komunitario bat, eta horri begirako urratsak eman behar dira, eta hau eman behar da arlo ezberdinetan, ez? Ikusi dugu nola zaintza eremu hau negozioan oinarritzen dela eta modu prekario batean emakumei ezartzen zaiela, no? Eta ondorio hori ikusi duguna oso modu argian konfinamendua garaian batez ere, ba hori ez, ondorio batzuk utzi behar ditu eredua aldatzeko. Eta berriro diot, igual hemen aipatu behar dena da hori ez dela bakarrik zahar egoitzetan eman behar den urrats bat, baizik eta urrats orokorra izan behar dena, eta da zaintza sistema publiko komunitario batera joan behar dugula eta horretarako ere premia dugula. Orduan pauso garrantzitsu bat otsailaren 27an emango da. Hori da, oso garrantzitsua. Benetan lorgarria dena, saia dena, baina lorgarria ere dena, eta nik uste dut badugula hori erronkak, ez badugu behar hori garaipen zehatzak eta materialak lortzeko, ikusten ditugune horiek benetan aurrean dugun etorkizun zaile horri begira, eta bueno, nik uste dut benetan gizartetik indarra egiten baldin badugu eta sindikatu on aldetik eta langileon aldetik aktibazio hori mailaren gainean jartzen baldin badugu, badugula aukera ederra eremu garrantzitsu batean urratsak emateko, ikuspegi ere feminista batetik, aipatu ditugun elementu guztiak aintzat hartuta, eta benetan ilusionantea, osea, nik uste dut badugela aukera, hau irabazi behar dugu, eta bueno, hain zuzen ere hori dagin nahi dugun deialdia, ez, ilusio eta green horretatik martxan jartzea, horretan egiten baldin badugu bat lortuko dugulako. Baina justu orain ilusioa hori da, ez? Behar duguna guztiok bizkat. Bai, hori da, ez? Nik uste dut hori egoera zail honetan eta esaten genuna lehen, ez? Emozionalki ukituak gaude denok, normala den moduan. Ere nekatuak, ez? Ikusten dugulako logika kapitalista ezartzen dela ere ditugun muga guztietan, ez? Hemen betikoa, ez? Zoriontsua izateko aukera guztiak mugatzen dira, baina gero aldiz kontsumitzeko eta negozioa egiten jarraitzeko aukera guztiak zabalik daude. Orduan ikuspuntu horretatik ere nik esango nuke sindikalgintza eta sindikalgintzatik bultzatzen diren borroka guzti horiek aukera ematen dutela hori green hori ilusio hori kalea hartzeko, borrokatzeko, eta hori badugula aukera horretatik ere gauzak lortzeko, eta igual bada eremu eta aukera bat ilusioa alde horretatik berreskuratzeko edo berriro indar guztiekin martxan jartzeko, eta bueno, ikuspuntu emozional
sindikal eta horretatik ere nik aldarrikatuko nuke ba sindikalgintzaren garrantzia eta momentu honetan egiten ari garen borroka guztiak ze askotan ere perspektiba galtzen dugu baina nik esango nuke oso oso aktiboak gaudela Nafarroako gizartean eremu ezberdinetatik eta bueno saia dela borrokatzea ditugun muga guztiekin baina horretan gaudela eta nik uste dut horretatik ere balorazio positiboa egin behar dugula eta balioan jartzea egoera zaile hauetan egiten ari garen lana eta aurrera lanbeten ari garen borroka. Ba, ez dakit ja bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun, agian ez duguna aipatu edo baztu zaiguna, ala besterik gabe hemen utziko dugun eta bueno, jendeak badaki ez, otsaiaren 27an zita bat dagoela Iruñan. Hori da, nik aipatu duguna ilusio eta gogorretatik jende animatzea parte hartzera eta eskerrik asko berriz ere zuei zuekin hau guztia konpartitzeko aukera emategatik. Eskerrik asko zuri Imanol eta aurrena zuei. Agur. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Etxaurin, naiz eta aurten inauteriak ospatzeko aukerarik ez izan, otsaiaren 17 arte argazki eta bideoak jasotzen ari dira aurtengo ez inauteriak gogoratzeko album bat osatzeko. Hortaz, herritarrak animatu nahi dituzte mozorrotu eta etxeak alaitasunez apaintzera, argazkiak atera eta alden moduan inauteriak omentzeko. Eta Iruñean, udalak 405.000 euro inguru eman zituen iaz laguntza gisara krisian edo infraetxeetan biziziren 161 familiak alokairua ordaindu zezaten. Aurtengo deialdirako eskaerak urte osoan zehar egin daitezke. Auzo unitateen bitartez. Diru laguntzen helburua da aldi baterako erantzuna ematea etxe bizitza arloan premia handia eduki eta egoera sozioekonomiko zein familiar kaskarretan Iruñean bizi diren familiei. Diru laguntzen bidez, familien baliabideak osatu nahi dira, alokairu osoaren ordainketari aurre egiteari begira. Deialdiak galdatzen dituen betekizunetako bat da familia parte hartzaileek konpromisoa hartzea gizarte eta hezkuntza proiektu zabalago batean txertatzeko, etxe bizitza bat mantentzeko gaitasuna eta autonomia lortzeari begira. Hortaz, bilatu nahi da bertan parte hartzen duten familien egoera hobetzea etxe bizitzari dagokionez, eta ez laguntza ekonomiko hutsa ematea. Etxe bizitzaren arloan laguntzeko programak hileroko diru laguntzak ematen ditu merkatu libreko zein babes ofizialeko etxe bizitza baten alokairua ordaintzen laguntzeko. Gainera, interesdunek Iruñean erroldaturik egon beharko dute, gutxienez 6 hilabete lehenagotik. Eta horretaz gain, Iruñeko udalak tresna berri bat egin du energiaren inguruko ikaskuntza sustatzeko eta hiriko ikastetxetako lehen hezkuntzako ikasleak energia xahutzearen kontrako ekintza talde bihurtu daitezen bultzatzeko. Jolasa oinarri duen proiektu baten bitartez. Modu erakargarri zen berriztagarri honetan lehen urratsa eman nahi da azturak aldatzeko bizitza jasangarriago eta berotegi efektuko gasen isurpen gutxiagoko bizimodu baterantz jotzeko. Ikasleei ikasteko erronka eginez jarrera horiek garatu alizateko ezagutza sortze aldera. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako ikasleei zuzenduta dago. Tresnari esker ikasleak ikaskuntza esperientzian engainatu daitezen, erronken, aurrerapen mailen eta sarien bidez. Eskuragarri dago gaztelaniaz zein euskaraz eta joera zientifiko estetika errealista dauka. Parte hartzea bultatzeko bide on bat prestatu da, non erronka botatzen baitzaien ikaslei jardueretan parte har dezaten eta goinbidatzen baitzaile irakaslei eskatzera proiektu hau jorratzeko. Udalak Iruñeko ikastetxeei ekimenean parte hartzea eskainiko die, hezkuntza proiektu baten testu inguruan, eta tresna gainontzeko ikastetxeek libreki erabili dezaten utziko du. Jolasaren dinamika, hiru maila irudikatzen dituzten moduluetan diseinatu da. Modulu bakoitzak edukiak eta jarduerak ditu, eta ikasleek arau eta kode batzuen bidez osatu behar dituzte jolasean aurrera egin ahal izateko. Gainera, gaur, Nafarroako Parlamentuan izan gara langabeziari buruz galdezka.
Ba, jaso ditugun datuak joan den astean erabat kezkagarriak iruditzen zaidala eta oso gogorrak, bai. Pentsa ezazue, 2016 urtetik ez genuen horrelako datak, horrelako datuak, hain txarrak esan nahi dut. Eta kezkatzeko da, eta ulertu behar dugu pandemian barruan gaudela, baina lata guztizak ere irakurketa kezkagarria egiten dugu. Kontuan hartu behar dugu gainera datu hauetan ez daude erteak, barne, esan nahi dut erteek, ba, enpleguaren suntziketa arindu dute, baina erteak ez dira bat ere maukari lan gehientzat. Horregatik, pues, kezkatuta gaude bai. Azteko, guk beti esan dugu diru laguntza publikoak baldintzatu behar direla. Esan nahi dut, ildo horretan aurkeztu genuen EH Bildutik lege proposamena deslokalizazioaren kontra. Baina ez bakarrik hori, gobernuak baliobide guztiak jarri behar ditu enplegua mantentzeko. Eta enpresak bultzatu behar ditu enplegua manten dezaten. Nola, pos, adibidez, enpresek erteak osatu beharko lituzke edo beste neurriak implementatzen. Langabeziaren igoeraren ia 80%-a egon da zerbitzuen sektorean, baina zer gertatzen ari da industrian? Ba, azken hilabetetan ikusten ari gara zer gertatzen ari den Gamesarekin, Trenasa, Ekipse, Miasa, orain Emetorrez, eta horrek bai kezkatzen naute bai. Ba, arazoa da batez ere larria gazteentzako, eta guk uste dugu plan espezifiko bat garatu behar dela gazteen artean, zeren langabezi tasa erabat altua da gaztetan. Erreforma laborala larriz indargabetu behar da, ja ez dugu denbora gehiagorik galdu behar horrekin, eta bai, beste neurriak haien artean enplegua sustatzeko bai. Bai, beti esan dugu plan industrial berri bat garatu behar dela hemen Nafarroan, estrategia de especialización inteligente S3 guztiz aldatu behar da, eta guk uste dugu beste eredu berri bat eraiki behar dugula guztion artean krisi honetatik ongi ateratzeko. Ba, bueno, zalantzari gabe, azken datuak oso txarrak, izan dira, ikustut inork ez daukala bat ere zalantzarik guru honetan. Ba, bueno, horatu behar dugu, urtarrilean izan zirela 1.100 langabetu gehiago, eta osotara, Nafarro osoan, berrogei dukeret lan hau, berrogeita bat 1.785. Beraz, txarru, markatu, datu oso txarra zalantzagari. Kontuan hartu behar dugu, joan den nortzailetik, bai, horrein arte, igo dela langabezia 1.22 eta bereziki arlo batzutan. Bereziki eman da, emakumen artean, gazten artean, hezkuntza, oinarriko hezkuntza dutenen artean eta etorkinen artean. Beraz, bai, txarraz kezkatzeko moduak, baina alde batetik, egin batean, nik uste denok espero genuela akoratua kontuan hartu zein egoeran gauden, pandemia dela eta pandemiak eragin du ekonomiaren arro guztietan, bai, industrialdea, bai, merkataritzan, ba, beraz, alako datuak espero genuen. Baina bai oso txarrak, balorazioa horrela da, txarrak izan dira eta horrela hartu dago. Baina bai, noski bai ez, ba, landu behar dugu horren kontra, ba, borrokatzeko. Bueno, azteko guk aspalditik, ba, esaten genuen ekoizpen eredua, gaur egun dugun ekoizpen eredua agortuta dagoen, horrela ikusten genuen aspalditik ere, eta planteatzen genuen aldatu behar zela, eta guk uste dugu pandemiak egin batean lagunduko gaitu horren alde jotzeko, ekoizpen eredua aldatzeko. Beste motakoa bilatu behar da,
bilatu behar da, ingurumenarekin respetu handiago izango duen, irankortasuna izango duen eredu baten alde, jo behar dugu, gizarte garapenaren jasangarritasuna mantenduko duen eredu baten alde, eta horretarako, ba, neurri ezberdinak noski baitzak, horretarako, entzimesteko zartotzen dugu adibidez, ba, lan plan bat, eta plan horretan, ba, zer sartu behar da, zer bilatu behar du plan horrekin, ba, zalantza barik, ba, enpresen lehiakortasuna bultzatu behar da, behin-behinekotasunarekin neurriak borrokatzeko neurriak bilatu behar da, batean ekoizpen egunari eusten laguntzeko neurriak bultzatu behar dira. Ditugun neurri berriak, adibidez, bueno, telesaila, digitalizazioa, neurri horiek egin batean laguntuko dute. Horretarako noski baietz politika aktiboak behar dira, eta horretarako ere ezinbestekoa da hitzarmen handi bat eragile sozialen artean. Ez orain arte egin den bezala, beste horretan egiten zen bezala, bakarri bi sindikatu eta enpresarien artean, baizik eta zabaldu behar da arlo hori, eta horretan parte hartu garrote noski baiet beste motako eragile sozialen. Agian metafora batekin egin dezakegu konparaketa. Gaur egun, adibidez, egun iluna, oso iluna dugu, euritsua, lainotuta, baina, bueno, aliatuko zaigu beste garaile, horrela espero dugu, behintzat alako neurriak hartzen badira, neurri egokiak hartzen badira, eta berezekin ikustut kasu honetan, garai hauetan, zorionez, badirudi Europatik laguntza oso importanteak, laguntza ekonomikoak oso importanteak etorriko direla, eta horrekin jokatu behar dugu, jakin behar dugu jokatzen, bestela ez dira jatuko. Beraz, planifikazioan bat egin behar dugu, ez da gure esku bakarrik baizik eta estatuaren eskutan ere, horretarako eskatzen ari gara bine eta berriro, badirudi modan dagoela hitza kogobernantza dela, guk aldarrikatzen dugu hori, pentsatzen dugulako gure gizartea, osea, Nafarroko gizarteak, onurak izateko, planifikazioan bat egin behar delako, diru horrekin. Nik uste denok jarri genuela esperantzak txertoetan, zoritxarrez txertoen, ez dakit nola esan, ailegatzea ez da izaten ari, espero genuen bezala, badirudi ez dakit jokoan dauden, botikan presen interesak, eta zoritxarrez ez dira ezartzen, espero genuen bezala moteldu egin da erritmoa, hartzeko erritmoa, eta esperantza guztia, gizartean esperantza guztia, horretan datza, beraz, guk uste dugu, gure aldetik eskatu behar dugu Nafarroatik, eskatu behar zaiola estatuari eskartzea Europari, eta Europak errebisatu behar ditu zemotako akordioak sinatu zuen enpresa horietan, horiekin markatu, eta eskartzea eskatu behar den bezala. Ondo, mitxe. Kaixo, gulo, no son, no bai. Bueno, gaur hitz egingo dugu pixka bat, Dolores Redondoren liburu berriaz, berria, oso berria ez da, zeberezta idatzen zuen lehenengoa, ez? Baina orain argitaratu duzue, Erein argitaletxeak, eta, Danel ez du itzultzaia izan zara, ez? Hori da, bai. Bai, esan behar da, Eta Doloresek argitaratu ditula eta famatu egin dala trilogiaren gatik, Pastango trilogiaren gatik, eta beste hain bat pare bat liburu gehiagoren gatik. Baina, hau izan zen berez bere lehenengo liburu. Aingeruaren privilegioa. Txiko dugu, portala. Eta izan zen bere lehenengo liburua
beraz noskia aplikatu zuen, ariletik hiri batean. Eta ordu gelitzen, aurkitzizapena zen autorea, orduan, artean, eta hor gelitzen. Eta, gero etorri ziren, ba, bere fama guztiak, maztango teknologiarekin, eta hola ez. Eta, bueno, ba, jendeak nun baita eskatu zion, lehenengo liburu hori, eta egin du balako txuketatxo bat, edo mandio guentatxo bat, liburuari, eta garritaratu du, gaztelaniaz, ba, guen dela, izango da, pare bat hiru bat gazte garritaratu zuela gaztelaniaz, errargitaratu zuela gaztelaniaz, eta guk garritaratu dugu, eta nire nitzulpenarekin, zupenara euskeraz. Berko liburu guztiak euskeraz, aleratu dizkugu, eta ere, zaitapa, zaindarik usizina, non, hemen dauzkate zeran ezurren ondarea, eskaintza ekaitzari, Danel egitu zuen honen aurrekoa ere, bihotzaren iparraldea, liburukote, txentekoa. Eta aurrekoa koro Navarro egitu zuen da hori guztia emango dizut, baita ere, zera, trilogiatik aparte. Zegoen liburua, Planeta Saria irabazi zuen, eta ba, ez. Beraz, hainbat eta hainbat horri alde, Euskaraz, ez redondo irakurtzeko aukera. Bai, bai, bai. Eta hau da, ba, berak idatzi zuen lehenengo novela, eta argitaratu zioten lehenengo. Baina, orain, berrargitaratu da gaztelaniaz, eta euskeraz, eta aurreko liburua. Eta Danele nolakoa da hau itzultzea ez, jakinda Dolores Redondok ba, fama bat duela eta segurazki jendea interesatuta egongo dela bere liburuetan. Ba, alde batetik pozgarria da, ze batzuetan itzultzaileri tokatzen zaigu itzultzea jende asko irakurriko bezala uste ez duzun ez dituzun gauzak, baina hori hortan, ba, bueno, alde hortatik pozgarria da ez, kanitea jendeak irakurra bezala dela eta zure lanak badukala feedbacka, baina aldi berean urduritasun pixka bat ere bai badakar. Nola, ia aurrekoa, aurreko gotzen diparraldea itzuri nuen asko ziluzea zen eta beste, ba, honi entu dion da saia hori esan duz, ez dut egin beste pentsatu edo jendeak zer egin mauti zuen. Egi da, itzuri nuenetik aipatu ditatela asko ezagunek eta irakurtzen dutela, irakurtzen dituztela behar liburuak, eta gara, bain, banik itzu ditu batez, gara galtu zuhazten dituztela, eta ze bat ezeko dituzten dela ingoa eta oso famatu dut zenean, ba, gara lehenko gaztean ez dut izan dago, baina orduan hori egin bat egin bat Eta hau, izan da, bai esan esan. Ez, esaten nion zerari, ez do, Daneleri behar bada, peripezia ere komplikatu hagoa zan aurrekoan, ez? Zerari, liburuak. Zaren, erraldea, Ameriketan, Estatu Batuetan, eta gertatzen zan, eta hola, eta hemen berriz oso gertuko, hemen gu Donostian gaude, eta Donostian gertatzen da, Donosti, bueno, Donostian eta Pasaia, batez ere Pasaia da, Pasaia, Pedro, ezagutzen bali maduzue, han zeran portuko giroa gertzen da batez ere. Lehenengo parte osoan da, kasi-kasi, ohitura novela bat da, historia nola bizi ziren, hirurogeita hamarreko urteetan, hirurogeita hamarren hasiera nola baita, Gilme, oso lagunak, eta portuaren ingurua, giroa, orduko barku usaia, zera usaia, kresal usaia, hori antzematen da batez ere, ez? Eta lagu, en fin, adiskidetasun historik bat agertzen da, ziera bat, ez? Horturteko unge bat, bineskan harteko dia da, ez? Hor, agertu zuen. Eta, kontutan bat, bere lehenengo, berak idatzetzen lehenengo liburua izan zela, desberdina da, adibidez, estilo aldetik ala, ezakitez, agian pentsatzen dugu Dolores Redondo, eta pentsatzen dugu, ba, misterioan, eta hiltzaileak eta lakoak, hau nolabait desberdina da, nabaritzen da, agian bere lehenengo lana dela. Bai, nik uste dut, agerikoa lagun ez duaren inaxoketan joka ipatu izan dugu, nik itzulen gora horreko liburu bada berak idatzen zuen azkena, eta hau da lehen, ez? Orduan, justu bi muturrak edo ezagutzeko aukera izan dut. Eta,
bai bihotzaren eparraldean, bai bazan metodologiako beste liburuetan egin gabetan zionetan, misterioa eta fantasia eta mitologia arteko izkarketa hori asko presenteago dago, hori guztia mango dizuen baita ere, galiziko kulturak eta gozakera gartzen dira, baina kasu honetan niri oso asko zibertutua egin zait, baina baita ere ez, Pasaiako portua eta guztia eta nirekako zagun handirelako bertan bizi naiz, eta orduan alde horretatik badago historia errealistago bat, esan dezagun, oza, badauka puntu bat, ere pixka bat fantasi osoagoa izan daitekena, baina nik egia esan da ikusten dut oso errealitatearen barruan, eta pixka bat mekanismo, doluaren mekanismo psikologikoak eta nagartzen dira, eta gartzen dira betenea zuria sozialagoak, emakun indarkeria gartzen da, baita ere, igual beste liburuetan agartzen da, baina beste modu ez daik nuen esan zeharkako agotea, edo hilketen bidez zuzenean. Eta duan gehiago ditzaia zentratzen da fotua eta kasu honetan protagonistaan. Eta hori batetik eta gero estiloari agotu ez nuen estilu baitere bada gola. Hortan ez daik nire gordinia gola dugu zait. Esan dute, bestean agian badago narratiba ere bai ere berrenuka diferentean da, asko zaktu ere berrenuka zeagoa, duan pausak ere beste nire bat eragin. Mira, tenen dena dago pixka bat zinkoa, hau ez dakit urtan inazen baina... Bai, nik ados era bat, esan nahi dute, aurrekoa gainera nire baite literatura biltza edo esan dara genero biltzeko literatura da, zintakoak, daude, investigatzaile bat dago, hemen ez, ezta? Hemen oso realista da, eta daudera, aipatuko nuke, lehen aipatu dut, lehenengo partean agarren nola agertzen den, kasi-kasi autura novela bat, ez da novela, autura novela bat, baina bai, ba, bueno, ba, garai horretan, bilme, frankismoaren azkeneko urtetan, eta giro erligiosoa, en fin, hori da nagertzen da, ez? Hori ezagutu dugunok, bereziki, estimatzen dugun gauza bat da, bizi izan dugun bat, ez da? Zuek ez duzu hori bizi, eta zorionez. Baina, gero badago parte bat, Danielek esan duen bezala, emakumeen kontrako indarkeria edo zera benetan gorputz txarra jartzen dizun da, sekuentzi batzuk benetan horrak, eta errealismo oso gordineko estenak, eta gainera Danielek itzuli dituenak, eta gero bukaeran misterioaren kontu horrek ere badu, ez? Importantzia. Nola baite, ez dut noski esango eta spoilerrek ez dut egingo, baina misterioak ere hartzen du zera, ez? Eta... Bai, bukaeran badako... Bukaeran badako, ozera bat, bai, bukaerako giro... Giro, bai. Bai, nik uste, liburuaren gaia dolua. Dolua, norbait hiltzen zaizunean, egin behar duzun dolua. Eta hori egiten ez baduzu, gaiztotzen danean, hori hor zer gertatzen dan, edo hori izango izatek gai, ez? Ba ez da oso gai, simplea ez, horri hitzak jartzea ere oso kontuz zibiltzeko moduko. Baina danok bizi behar izan degun egoera balda, ez? Orduan gertuko egiten da. Bera gainera azken garratzen duzu arrelan apostu ere dala gai bat gaur egun iruditzen zaiola ez dago erdoen hori gai hori pixka bat bazterrak utzi dela eta gure dezartean duzak ez daukala gari baten zeretan presentzia edo, nigo, horrekin egia esan nago osagan hori niteke eta berak zaitzen dut zabasako nago nien ez dago zartuko, baina hori azken garratzen duzak ez dure berak adizkidatu behar izan zuela lehenik eta behin egitzarekin eta egitzarekin eta Eta nori dago pixka bat zuzendua liburua, ze publiko motari gustatuko zaio? Nik uste dut, nonoren txat, dala, esan, gertuko ez duenean, dala, ba, hain zuzen ere horregatik da, ez? Denok bizi behar izan ditugun kontuak, makumea, bereziki, kutua, dago, esan nik uste dut, indarkeriaren gai horrekin eta
gutxitan ikusi ditut hain orrialde gordinak, esan ere badaude eta fin aipagarriak ere badaude, ezta, baina hau oso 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 gordina da eta oso oso etan gorputzarra jatako bat da liburu. Egin dituzte, dituzterakoan, denbora guztia horrekin buelta katazera jo, ba... Bai, esan nien, bueno, itzutza ekide eta egun batzuetan kontrolatzen dutela, oera jokon dutela, eta pixka bat, hola, ez hain eskaiztua, baina pixka bat hola, zaizkenean, klaro, mundeko ordu bat, eskaintzen ez dian horri, eta irakurtzea gogorra egiten den bezala, itzintzela bizarenean, da, hola, oit koska bat dinago, ze irakurri egiten bizarenean, esan beharra dago, eta jode, novelan sartuz beharra dauka, kasi-kasi idazlea betzela, eh? Bai, eta gero aukeratzen jakin, ez, ere zein den modurik honen agian zerbait espresatzeko. Bai, bai. Bai, horretan editoreak ere beti duka bere esana, eta oso eskertzekoa da ez, itzutzaileak lan egin eta gero, beste norbaiten... Beste begira, beste begira. Zu oso gertu zaudelako, nahizudore sartu zeran beste batzuetan denbora asko baldin badakazu eta guz baldin badezak ez dut eskoa beratzen esan dugun bezala, barrian badaukazu aukera ez berri derri bat zurekin edo berri samarra zuretu batzeko, baina batzuetan ez dela eta bako dan ba, zuzentzaile editoren figura zinbestekoa da. Eta uste duzu liburu honek aurrekoek lortu duten fama bera lortzeko aukera duela? Aukera bai. Bai. Ez dakite emango duen. Nik uste dut niretzat interesgarriagoa da niretzat. Mm-hmm. Claro, hori da nire iritzia. Bai, pertsonala. Bai, bai. Niri fantasiak puntu horretaraino ba bastante zuen bailaran eta asko zede interesgarria hori txango direla, eta ba, hori dutzen dut, eta gertugutasuna gati baitaren. Baina, nire ustez, gertua gokoa egiten zait hau, ez? Eta, bueno, hori estimaten dut, baina nik uste dut baduela, kera baduela. Eta garantitxua da. Guztiak, elementu guztiak dauzkala, elementu guztiak dauzkala. Hori bai, esaten nuen, eta garantitxua da liburu hauek euskaraz egotea? Bueno, a ber, editoreak orain, ez da? Nik uste dut garrantzitsua dela, bai. Garrantzitsua dela, ez hau bakarrik, garrantzitsua dela itzultzea. Euskal irakurleak eukitzea aukera. Euskera sortzen dena, Danelek novela bat egidezten baldin badu, Danelek novela irakurtzeko, baina baita, Danelek gaur liburu bat itzultzen baldin badu, eta orain ari geha baktatu Danele, zure gane zehatuz, baina itzulpen horiek ere zehatzeko, ez da. Ezin dugu noski espainolez itzultzen den guztia itzuli. Baina bai egin behar da, alegin bat, gauzatxo batzuk eta itzultzeko, ez da. Eta batzutan gainera aldi berean egin, pues hobet, hemen ibili geha burrukan, badaki ondo Danelek, ba, kasi-kasi gaztelaniarekin batera argitaratzen da, ez da? Zan dea bi azteko, lehenko azteko itapena izan da. Baina, bueno, nik uste merezi dira, ez? Euskal irakurleak, ostras, gutxitan dauka, baina aukera daukanean, esateko, bueno, ba, erderaz eta euskeraz daukat, ez? Eta, ba, euskeraz irakurleak, eta, bueno, pues, hori nik uste dut egotzen dut. Eta itunpena, ba, momentu honetan maila oso altua da, euskal itunpena, ez? Eta nik uste dut testu oso interesgarriak itzultzen direla, oso ondo itzultzen direla, eta dazleek ere ondo ingo lukete horiek jarraituko balik. Gaur egun
ba, nik esango nuke idazlerik hoberenak itzuntzaileak dira. Horretu da, nele. Hala esango nuke. Zalantzara askorik eta itzultzen ez duen idazleak, edo itzuli ez duen, oza, esperientzia hori izan ez duen idazleak, nik izango nuke okerrago idazten dira. Ez terbe falta zaio. Biztina nagoetako. Nik uste dira. Bai, azken batean zuzen ez unean esaldi bat edo testu bat edo ganabalako pastu parez pare eta hori ezin dugu iresan egin. Nahi eta nahi ez jarri bat zu hor jartzen duena, edo korronte diferentean gaude eta batzuk izango dira gertu agotu jarri duzale, eta beste batzuk izango dira gehiago dugu duzale eta gehieno gabiltza bi muturroien arteko horeka bat egiten duzatzen. Baina nik uste horrek azkenean batez ez bat tresna batzuk eta zuk zeure zer horrek erabiltzen dituzken egitura batzuk edo egitzu molde batzuk edo hitz batzuk edo beste ez salde batra eta logikoa moldatzeko mundu batzuk ba, ikasten dituzu derrigorrez nahi eta ez gari bat dituzu beste ikasleak erabiltzen dituzu. Baina zentzu hortan ikusten aberazten dituzu lasu dut esneri, ez dut hori uste dut oso, oso lan aberazgarra dela idatzen dut, ados nahi zuzen. Bueno, eta orduan, liburu hau, jada eskuragarri dago, ez? Liburu dendetan. Bai, liburu dendetan. Liburu dendetan dago. Erakutsiko dugu, berriro? Eta gure webgunean ere bai, hori da. Hor da. Bueno, ikatu duzu eguzkian ere. Urdin. Interesgarria, liburu di. Eta irakurtzeko. Hori da. Bastanetik pasaiara datorren zera bat. Bai, eta garaiere aldatzen, daurrogunko gauza aldatzen, baina oso ondela gartzen da, egin eixo esan dut bezala, frankismoko azkenen urte horiek, eskola nazionaletako geroa, niretzat da dibidez de, bueno, izizaguna zena, baina, senide batzuk gau nagoa gira gartara, baina nintzen dut ezagutu, zentzuetan, hilo hori oso gertatzen dut. Orduan baditu puntu oso interesgarri asko. Eta guztiak elkarrekin, osatzen dute, ez? Baina. Ba, ez dakit bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun ez dugun aipatu eta garrantzitsua dena esatea, ala bururatzen zaizuen zerbait gehitzeko? Bueno, nik hola, apunte moduan esango nuke ba, autoriak berak, Doloresek berak aitortu duela hor nun bai, ba, bueno, horrendikan ere mugitzen duen, barrutik mugitzen duen novela bat dala hau, ez? Bera personal, titula zerak elkarrezketak eta ez titulu egin nahi, eta hala, ba, ez zuzen ere, ba, hor kontatzen dituen gauza batzu segurasko bizi izan dakoak edo oso gertutik ezagutzen dituen kontuak dakoak. Nolabait, bai, badu giro, egiten nola esan ez, gaixo bat edo esango nuke irudua. Gaixo edo, bai, sordidoa ez, beraz, ine zera bat ez, eta bukaeran ematen dion, nik uste funtzionatu dezakela, jendearen txateta gustagarri izan. Bueno, bai, mendik gomendatuko dugu ez, orduan. Bai. Beste liburu asko ere bai, daude hor zeran, baina bueno, hau, bai. Ba, mi esker, bikote guen. Bai, zoe. Eta, ea primeran doan guztia. Esker. Urren arte. Bai. Ja, gira arte. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.